batetik Beltran eta Santa Maria, mexikarrak, pilotari ikaragarriak, eta bestetik Martin lehena eta Antxia bigarrena. Unai Martin maila biharra da, eta Ander Antxia Abadinoarra, Elche Beltran eta Pedro Santamaria biak mexikarrak kapitalekoak, eta Mikel Bringas pilota selekzioko arduradun nagusia. Gabon Koldo. Ze espero dezakegu partidu honetaz? Mexikarren maila ikaragarria da, eta Euskaldunak ere nik uste gorantz doazen pilotariak direla. Askorentzat izango dira favorito mexikarrak, baldago esperantzarik partidu aurrera ateratzeko? Hombre, esperantza beti galtzen den azkenengo gauza dela ez. Baina nik uste hemen partidu honetan mexikarren maila eta eskarmentua ikaragarria dela. Gaur egungo munduko txapeldunak dira, eta gure pilotaria berriz ikasten ari dian pilotaria diana. Nik uste partidu politateko dela, nik behintzat gogoz ikusiko dut. Ikusi nahi dut Beltran eta Martinen arteko lehia hori ez. Beltran denok ezagutzen du oso pilotari berezia dela ez, bere jokatzeko era guztiz ezberdina dela. Efektuz eta sotamanoz eta gehiegi mugitu gabe, baino beti egon behar dan tokian egoten da. Eta Martin berriz, esan duan bezala ikasten ari dan, edo trinketen ikasten ari dan pilotari dela, baina pilotari oso ausarta ez. Eta ikusteko polita esan dezakegu ez. Beraz aurreko kuadroetan lehia ikusgarria espero duzu. Aukera usten baldin badiote, beira nola zidan ja Pedro Santamaria ez, txain jarrez bilatzen duen saria ez. Begira, hortxe nola hartzen duen pilota. Honi hor pilota utzizkero, erdiak bintzat saria sartuko ditu. Hor pilota ustia Pedro Santamariari opari bat egitea da. Zenbat aldiz ikusi ohi dugun borroka, esperientzia eta ilusioaren artean, eta gaur ere badu partiduak horti pixkat, ezta? Esperientzia hundiaren jabe dira mexikarrak eta bi pilotari elkarroz ondo hartzen dutenak. Eta horren seinale, oain egindako tantua berriro, ez? Zein ondo atera duen goitik, eta zein ondo sartu duen pilota sarien, ez? Eta, nik uste borroka horretan esperientzia eta gogoaren arteko edo esperientzia edo heldutasuna eta indarra edo gaztetasunaren arteko borroka nik uste dut trinketeko jokuan gehienetan eskarmentua irabazten du da. Trinketeko jokuan nik uste bai bere garrantzia baduela indarra, abiadura, baina pilotaren norabidean nik uste dela emaitza baldintzatzen duen ezaugarririk importantena ez. Eta hori beti eskarmentuaren ondorioa izaten da. Lehen da biziko tantoa lortu du Euskadiko selekzioak. Hor pilota zare aldera zijoalakoan edo Elche Beltranek hartzea erabaki du. Eta nola sartu dan, eta irudi horretan zein ondo ikusten dan, berdintzaio, nundik etorri pilota, goiti, betik, albotik, berdin da. Beti indartxu. Indartxu eta beso osoa luze. Mandu Santameriak sake gaiztoazkoa. Hortxe du agintzeko aukera. Pilota indartxu atzera. Beltran. Eta nora boto duen pilota. Nora boto duen eta ze efektu hartu duen pilota horrek. Berreiro efektuz. Ia, nik izango nuke, pilota kada gehienak hori baita efektuz bota du. Eta azkarra bat atzen da, Ander berbada hasierako tanto hauetan, pixkat berriro ere efektuz. Azte kolpe eman dion.
ikaragarria eman dio Etxe Beltranek. Abiadura ematen dioen pilotari honek, efektuaz gain. Eta esan behar da, hainbeste ezagutzen ditugulako Beltran eta Santamaria kantxan eta kantxatik kanpora bi pilotari erabat ezberdin direla. Beltran askoz ere gehiago da saltxaren bila ibiltzen dena, efekto eta gauza arraroak egite gustatzen zaiona, kantxatik kanpora ere ikaragarria lai horietakoa da, eta odol berua dakanek, bai. Bai, beroa, bai. Baina berriketan etengabe, adarra jotzeko beti pronto, oso gizon alaia da. Eta Santa Maria berriz, askoz ere sosegatuagoa da, askoz ere zerebralagoa, esan beharko genuke. Baina biak behar dira itxura denez bikote hundia osatzeko, eta hauek bikote oso hundia osatzen dute. Zeinen jarri goxo, txapa gainean. Eta bi pilotarien arteko behar bada, azuk aipatu duzun ezberdintasun horren ondorioa izan daiteke batzutan, kantxaren barruan ematen du, beraien artean ere borroka bat dagola, ez? Eta nik uste Pedro saiatzen dela partidoaren ritmoa eta partidoaren sentzua, ez, bera markatzen eta besteari pixkat dirigitzen, pixkat zuzentzen, ez? Eta, lana izaten du partiduak aurrera ataltzeko, baita bere laguna ondo eramateko, ondo zuzentzeko, ez? Osteta bat. Zeratik, jarri zaizkigu mexikarrak. Pilota Frailera, ernez egoen Elche Beltran. Berriro. Pare datortzen bazaio. Oso ondo, Ander. Joko duenek pilota. Eta orain, Ander Rantxia izan da asmatu duena bikain pilota Frailean jarri, eta gero indar egokia emanez, paret hipira joan da bere erremate hori, eta bigarren tantoa Euskaldunentzat, Euskadiko selekzioko partaideentzat. 2-5. Eta ez dakit. Eta hori ere, zuk lehen aipatu duzun indarra eta kemenaren emaitza, ez? Gogoz eta indarrez saiatu da sakia egiten eta bera nola bota duen, ez? Nik uste oraindik neurria ez diola hartu ez partidori, ez trinketari, Martínez. 6-2. Ez tiraba. Jokalari egokiak Beltran da Santa Maria opariak egiteko beraiei. Beltran. Ia nora botako duan nuain. Gainera bota dio. Batak besteri eta besteak batari. Bira, toki bat, baldin badau, ahultasunik baldin badauka pilotari honek, Beltranek, nik uste hori dala justu bere oinetan. Nunbait eta tantua berari egiteko, eta gainera bira, guain ari da, esaten gauza bera nik uste entzun dio. Larrañaga, bai. Hankak pilatu behar zaiola, ez? Hanketara pilota botazkero, hor bai, onartu egin behar da, aitortu egin behar da, ez dela beste munduko ezer, ez? Ederki. Eta horre ere oso ondo Martin, oso ondo. Bizkor eta argi. Oso tanto politia lortu du, begira, lehen da bizizak edatzen txarra. Erantzuna ere txarra ez, baina asmatu egin du. Txaka, pilota hortxe uzten. Eta markagailuan 4-6. Pilota zarera. Hori Santa Mariaren tantoa da. Baina zaketik min gehiago egin behar zaio Santa Maria berari ere. Askoz gehiago. Hain libre hartzen baldin baliu pilota eskubiarekin. Saria bilatzen. Nik uste pilota horietaran Martin joan behar dela aire bila. Beti aurrera. 7-4. Beltran ezakea. Errebote ondo tera zaio Antxiari. Beltran ikusi Santa Mariari. Santa Maria berriro ere. Zein erraz jartzen duen pilota orgoian. Antxiak esfortzu ondia eginda eraman.
Eta zer egin behar du pilota horrek, Erne. Ondo. Eskerrez ere Martin. Santamariak hortxe nahi du pilota hortxe. Horren barrura. Baina guriako ondo defentsan, Oso ondo. Eta Ederki, oso ederki. Pilota zarera. Pilota zarera dotore bidali du eta animo faltarik ez dute. Gure ordezkariek, Martinek eta Antxia bigarrenak. Bueno, etxian jokatzen dute, ez? Bai, baina jendeak badaki favorito ez direla eta nik uste gaur ikusten ari garen beste partidu batzutan baino animo... Beste saltxak badira honek, ez? Eta sakia ezin hobea. Justu sarian ez da sartu, baino justu sari ondoan dagoen marko horren gainean egin du botia. Sakez lortzen duen lehena Martin lehenak. Gogoratu, Unai Martin maila biharra dugula. Horre ondo ateratako sakea, naiz eta azkenean gora joan den eta telatuen ikututako sakea behin ez den hain gaiztoa izaten. Atzera Santamariak. Eta saretik nahiko gertu, baina berriro. Hor dako aukera, Beltranek bere sotomararekin eta bere efektu berezi horrekin miniteko eta min egin du. 8-6. Eta ikusgarria da jokaldi hori. Erraza ematen du, baina begira nola jotzen duen pilota. Eta daraman efektuaren ondorio zenbat kostatzen zaion pilotari horko teilatu hortatik jeiztea. Erriztan joaten da eta gehienetan reboteraino ailegatzen. Santamaria. Martin mugituz pilota eta gero berari gorputzera bota dio. Eta bederatzi garrana Mexikarrentzat. Hor ez du denborarik izan, baina pilota hori ere ez da harritzekoa galtzea, baina eramateko modukoa ere bazen. Bai, bazan. Bederatzi eta 6. Gogoratu partidua berrogeira dela. Euskadi eta Amerika ditugula aurrez aurre. Ondo, Martin, oso ondo. Etzan bat ere erresa, Hau ere ona ez. Berriro. Eta hor nik uste poteak ez usten harrapatu duela. Antxia bigarrena. Eta hauen aurka bai beti egon behar dela era bat Erne. Eta ritmo aldetik ere bizi ari dira. Bai. Segundu bat ere zitzara fidatu, hauek itze... Beregin jokatzeko era desberdina da. Ez daldu. 11 eta 6. Eta berriro ere zulua egiten ari dira. Bai, pixkanaka ja bostantuko aldia dago. Bueno, baina guain arte behintzat nik uste ondo ari dala laua. Egira hor pilota nola esten frontiza heldu. Beltran. Helduko alda, ez da. Eta hori iruditzen zait. Euskaldunok kostata egiten dutela tantoa. Eta Mexikarrek berriz, aixe. Errez. Eta horten nik uste Martine saria libre utzi dula eta horretan gainera berak oso eskuin bolea ona du, oso ona. Ezkerra pixka eta astu egin behar dugula. Saria pixka gehiago kubritu, baina noski segurrezki erdi galduta edo bintzate lekutik kanpo bintzate. Bai, lekutik kanpo bilikoa daula horrian Beltran baten kontra. Ander Antxia
Eta erdian du Santa Mariak. Zarearen bila berriro ere. Az efekto mandion. Oso polita, Beltranek. Santa Maria. Gainean da. Ia guain duna. Xare bila. Zare bila bai. Xare bila eta goitik. Ikutu ez balu ez da egiten ez otozen zarera joango. Bai, ziurrazki bai. Eta gainera ikaragarri ondo jarrita ez. Aurrelaria goiti pasata. Bien erdian. Eta txelaria baita. Goitik ia goiti pasadu. Baina beti xaretik gertu, oso gertu. Eta hor beti trinketien tanto lortzen ez baduzu, baina gutxien ez bestia erdimenperatuta izango duzu. 13. Ederki, boleaz antxia, indartzu. Orain korrik egin beharratzera, hala ere gai izan da eramateko. Ez du gero Pedro Santamariak nahi bezala jo pilota hori. Beltrane barrura. Helduko alda. Ez. Oso ondo Martin, oso erne ibili da. Etzan batere erresa. Raila bota du, gaina efektuz bota du, azkaratea da pilota aurreko paretan. Hala ere iritsi da ondo. Azkaratea da, horre erdi ia gelitua, baina berriro atea da. Eta errez gatu tantua. Horre intuizioa batetik, bezetik, igerriarren asmatu egin behar da. Nola di joan, esan nahi dute pilotak askotan 10 zentimetro barruro jo balu, bote asko txikiagoa egingo zuen, eta behar da sorte edo sorte puntu hori, ez da? Eta bietan asmatu du Martinek, tantoa dotore lortzeko, oso dotore. Horixe duzue, Entxe Beltran. Eta Larrañaga pilota motelagoa nahi du. Hoi, esaten ez, behar bada aurrelariaren erritmoa edo aurrelariak Beltran lortzen duen abiadura hori geizte etxe nahian ez. Eta oso ondo zakia. Oso ondo, hobeto ezin. Zuzen zarera joan da, eta ez batarentzat, ez bestearentzat. Hori pilota gaiztoa zen. 8 eta 13, ez dira hain urruti. Ez. Txuku nahi Euskadi Amerika honetan den bikote haundiena txapara botata, baino, erki botatako pilota kada zan hori, Zaten ari nintzen, Beltranek eta Santa Mariak osatzen dutela agian Euskadi Amerika pilota partidu hauetan, pilota txapelketa horretan, bikote ospetsuena edo maila gorenekoena agian. Eta, bueno, 14 eta 8, baina borrokan gogor ari dira, eta hauei aurre egiten dion bikoteak pilotari izena merezi du. Bai, pozgarria da, guztiz pozgarria da. Gaina batez ere antxia ez gazteko da, baina Martin baino, biak ikasteko aukera asko dute. Trinketen hasi berriak iaia, eta, bueno, urte bete edo da, daramate hauek trinketean sartuta, eta urte bete horretan egindako lana, behintzak gaurko partidu honetan. Haitzen baten dela. Hortxe da Beltran, gutxi Santa Mariari. Santa Maria indartsu atzera, heldu egin behar tantuari antxiak. Pilota hori, zare aldera, edarki jarri du Beltranek, horren berriz ere atzera. Eta horrein, hemen postua galdatuta nahiko lan bada. Baina, aldatu dira. Berriro aldatu dute. Xaria izan eskatzen, oain Martin. Bueno, eskatzea libre da. Bai, eta gainera hemen fijatzen baldin zate aurreko zati horretan
taularen ondoren kristal zati badago eta batzutan zalantza asko izaten dira ikutu ote duen ala ez pilota ez da batere batzutan ez da batere garbi izaten kristalia jodun edo Ederra zoragarria bai ederki bukatu duela tantoa hor zabalean, eskuinaldean indarra emanez aurrekoan pilota jarriz aurreko tantuan txapa jodu asmo berarekin bota du zabalera bolea hori txapala bota du baina tantontan berriz ikaragarri ondo eta orain berriketa bat erari ziren Santa Maria eta Beltran baina espentsa azarratuta daudenik hauen hitz egiteko era oso berezia da eta azarratuta daudela ematen duen arren ez da egite elkar motibatzeko edo zertarako egiten duten hori baina kontua da bada espada ere ez dela kezkatu behar hauen berriketaldi horrekin bai, eskatu du eta nik uste dut ondo eskatu duela. Bai, kristala jodu. Kristala jodu bai. Eta kristala dagoen toki horretan, saria egon behar ez? Beno, juezaren ez da inlan erraza, Ez da bater erraza. Horre askotan, trikitontan, zalantzak izaten dira, ez da bater... Bai, hor joduela garbi dago. Honetan bai, albotik zetorren pilotori ez, albotik jotako pilotaka da zen, eta neko garbi ikusi da, baina batzutan goitik datorren pilota kada horietan, zalantzagarriak izaten dira. Atzera berriro ere Santa Mariak. Gainean da. Ondo banderrantxia luze jokatuz. Berriro ere pilota kada ederra. Hor. Aukerako eman dio Arerioari. Baina ondo, Martin, ondo defentsa eta gainera nola bilatu dune. Ai. Oen jotzea joan da berriz, Ander. Du batera asmatu. Beltran. Ez dago intentzio faltarik. Ai. Hor, salduta daude. Santa Maria, hor, nahi duen egiteko modukoa du. Pilota kaderra. Errebotea. Bildu egin du. Bizkaitarrak eta gero zortearen laguntzarekin tanto lortu du Beltranek. Ez dakit, agian hori egin nahi zuen, baina ez dakitera bat Santo jotako pilota izan den. Suerteren laguntzare nik uste izan duela. Ondo botatako pilotaka da zen, baina nahin ondo uste txapa gainean eta gaina motel gatu eta horrian. Begira, hortxe errepikapena. Eta markagailuan berriro ere 8 tanturen aldea da. 17 eta 9. Beltran ezakea. Atzera Santa Maria. Nahiko lan bazuen hor. Ez dago izki jarreta gaina. Antxia bigarrenak. Antxala ikutu du Erne. Indarra eman nahi dio Antxiak, baina bigarrena da gainera. Ederra, hori bai. Hori propio egindakoa. Eta aurrean tanto amaitzen badakiela, erakusten ari da gaurkoan ere Martin Lehena. Bai, hasieran esan dugu oso pilotaria ausarta dela eta behar bada beste norbait bere onduan Beltran bat izan da beldurtuko esan ez. Hau berriz nik uste guztiz kontrakoa ez. Arerioa zenbat eta gogorrago. Bera gehiago eta gehiago joatze dula. Honi gustatzen da. Bai.
Ai. Eta oso Jarretakoa da. pilotaka da zen, Sarrera zijoan pilotaka da hori. Ondo ari dia biak. 11:17 eta boladatan oso itxura hona baten ari dira, baina beste bolada batzuetan errezkan egindako tanto desente lortzen dute Beltranek eta Santa Mariak, eta hortik markagailuan dugun aldea 11:17. Horraztu asmatu. Hor saldu da. Ondorioz bere atzelariak korrikaldia handia egin behar eta hankakaidean direla eramatea gauza benetan zaila da. Pelota aldaketa dugu berriz ere. Hortxe errepikapena. Pilota aldaketa indute, baina esan beharra hemen trinketen piloten arteko aldia ez dela hain nabarmena izaten. Eta gainera askoz ez gutxiago, eta gainera olako partidutan normalean lau pilota jartzen dira, lauak berriak izaten dira, eta normalin trinketeko pilotetan aldia askoz ez txigiago da. Hauek, zer, 85 gramokoak? 85, 86, 87 tarte horretan izaten dira. Bi gramoko tartia izaten da. Eta gaina botearen alditik, eta askoz estandarragoak dirala, esan dezakegu ez. Pilotaren eraginan ikuste askoz txikiagoa dela trinketen eskerpaetan baino. Santa Maria berriro ere. Martín. Eta tanto amenpean izan du Euskadiko bikoteak, baina azkenean defentsa lanak ere hanbeste merezi duela eta tanto agorri eta markagailuan 20 eta 11 eta berehala joan da saka egitera Beltran, eta hori ondo ari direnaren seinale da. Ez da helduko. Ez da atera errebote hori bere guzti bezala. Sakez dagoeneko 4 lortu ditu Elche Beltranek. Edadez, adinez heldua ematen du, baina oraindik pilotan aritzeko adin ona dauka honek. Eta gogua gainera. Gogua ikaragarria. Santa Maria. Era bat asmatu gabe, antxiak pilota luze jarri nahi. Eutxi tantoari Pedro Santa Mariak. Eta Beltranek agindu. Aukerakoa du. Bai eman ere pilotari. Eta beti aurrelaria goitik pasatzen, eta saretik gertu jartzen pilota. Beti. Eta abiadura hori da Beltranek ematen diona pilotari, eskerrez zein eskuinez. Honen pilota beti bizi joaten da atzera, eta askotan espero ez duzun lekura. 22-11, Beltranen sakea. Keinu egin eta utzi Pedro Santa Maria. Horrengoan ez du asmatu. Erdian utzi baitu. Santa Maria berrino ere. Trinketean pilotaka da hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua. Jo behar da, ea nola adierazten dugun Mikel Bringuez, baina pixkat zaietzeko posturarekin bezala. Eskerpareteko BB-ko postura hori erabili gabe pixkat nola baita zateagatik. Ondik usten da. Bai, pixak alartzak eta jotzen zuten bezala pilota, ez da? Pixkat alboko postura. Gaur egungo pilotarien artean berbada Nagoreren jotzeko era izan daiteke. Bai. Pixkat albotik jarrita behar bada besoetu zen beste losatu behar, ez? Norabide emateko beti pilota eskuan eta denbora izan da eskua pilota hobeto norabide emateko, eta beti asko luzatzen baldin badezu besua okerrago, ez. Horregatik ikusten dira batzutan jotzeko era berezi horiek, berezi noski eskerpaetan ohitura duen pilota zale batentzako, ez.
12:23. 12 tanturen aldea izan dute Beltranek eta Santamariak. Santamaria. Antxia. Ardian jarri du pilota. Berak nahi bezain baztertu ez behintzat. Da berriro. Begira, ze pilota kada dotorea. Txalotzekoa benetan, Beltranek egin duen tantoa. Honen sotamanoa da... Palaz jotza bezala, Bai. Esan behar da baita, pilotari honen eskuak ez direla oso arrunta. Esku nahiko berezia ditula, nahiko, bueno... Lori-loriak, ez da? Lodi-lodiak eta gainera oso indartsuak. Ondo landutako eskua direla. Honek gutxitan izango du eskutako mina. Bere eskuak berez indartsua direlako. Eta kirolari bezala ere gogorra dira hauek. Kirolari gogorrak eta larren motzean hasitakoak dira hauek. Dotorezia hundirik gabe. Jaio eta hasitakoak. Eta egerri egiten zaie. Badute beste doai bat ere, ez dakit, aipatzeko modukoa den, baina hauek apostu zalean borratu dira. Hauek hango partidotan, aldutela behintzat, edo abantaila eman da, edo pilota aukera besteari eman da, edo beti badute apostutxo bat egiteko gogo hori, eta lehiakortasuna handikoak dira. Fokusaleak dira bai. Eutxi Martinek, tantoari nola doala eusten ari zaio, baina Santamariaren adaukera, goiko postura zorbaldareko indarrarekin jotako izan da hori. Eta horren lanak Santamaria berarentzat. Ondo utzi dio tantoari momentuz. Antxiak propio egindako izan da hori, baina altu egi bota du, bestela ondo botatako pilotaka da zen. Errebotea, eramateko modukoa da. Eraman ere. Eta azkenean tantoa... Tanto oso habiliak defentsan, eta, bueno, ondo aritu dira, ez? Baina nala ere, esan behar da, bueno, besteek ere ondo aprotxo dutela bukaera eta behin da berri zaitu diala sare bila. Eta pilotak da denak intentzioz jotakoak. Batzutan, esaten da, tanto erdian nolabait jotakoren bat, baina hauek tanto honetan behintzat alerik ez, denak intentzioz pozoinez betetakoak izan dira, eta azkenean lortu dute mexikarrek tantoa, ondo merezitako tantoa. 26 eta 12. Eta bitxia, tanto ontan edo sake ontan duen indun pumpa, ez? 10 metrotik behar dute pumpa hori, baino igual 15 edo 16 metrotik indu. Eta behar bada apropos egindako sake edo pumpa izan da, sakearen norabidea aldatzeko. Aurretik atata edo atzetik atata norabidea ere aldatu egiten da. Goitik edo erditik edo gorago edo berago atatzen dela. Gaiztoa eta frontiza heldu estena, 26an dira mexikarrak, 13an. 13 izan behar zan, ez? Bai, 13 dira, bai. 13an dira, Martin eta Antxia, nahiko kostatzen zaie nahiko lan kostatzen zaie tantoa amaitzea, eta ez diezai egun bakar bat ere kendu. Eta hortxe duzu azken tanto hori errepikaturik. Nola etorri zaion gainera. Baztertu intzaio. Nik uste baztertu baino gehiago horma ikutu denean atera egin dela pixkatez. Bai, igual. Hor zalantzan izaten da. Horre pilotariak erabakin behar duzu alturan sartu, ez? Edo goitik, edo albotik, edo azpitik. Eta hor batzutan hobe izatea altura bat hartu eta horrekin jarraitu, ez? Eta behar bada hor errexena zan goitik jarri eta hola mantendu. Eta horiek ere
Euskadiko selekzioko partaideak. Bai, Ainhoa Montes, Luisian paleta Gomazko pilotarekin joatu na, atzelaria Donostiarra, eta Irene Grijalbo hau ere, Donostiarra, bilak Donostiarrak. Zer moduzko maila dago, emakumeen artean eta paletaz gomaz? Bueno, nik uste gero eta hobea. Eta horretan ere, nik uste ere lan sakonagoa egin behar dugula hori aitortzen dut, eta nire fedazioaren errupiskat ere aitortzen dut, danon artean saiatu behar garela emakumea erakartzen, edo emakumea kirolonetatik gertuago izaten, ez? Paleta goma oso molde polita da, edo zenintzako, eta emakumeek noski parte har dezakete beste inor baino beto, ez? Amalau eta 26. Bere burua saldu du hor. Martinek, eta gero tokirik txarrenera. Bien artean baita. Bota du pilota Beltranek. 27. Gorriz ari diren Amerikako ordezkarientzat. Mexikarrak biak. Eta hortxe duzu errepikaturik azken tantu hori. Hogeita zazpi eta 14. Beltranen zakea. Eta berriro beran nun nindun pontua, ez? Bai, oso atzetik. Ezkerro maikutu du Beltranek utzi Santa Mariari, Santa Maria azpitik. Noizean behin ikusten da, postura horretan pilota jotzen. Pilota arrotu eta atzeratu nahi denean. Eta begira horren nola ibiltzen den pilota hori. Begira nola ibiltzen den pilota hori. Ondo Martin defentsan. Berriro, hor eskubiz hartu inbertzan. Aztu inberdu pixkate ezkerra hori, baina... Beltran, handa berriz ere pilota, luze. Beira nola jodun, Helduko alda? Heldu da bai? Justu baina bai. Eta horrein berriro efekto ikaragarria. Hau da. Hau baita, eromena. eramango du. Eramanez gora. Eta tantu honetan ere garbi ikusi ahal izan dugu ze efekto ematen dio pilotari Elche Beltranek. Eta ze nolako abiadura hartzen duen telatu gainetik pilota horrek ez. Eta gero hor begira ere, hor ez dakit beso mamiarekin edo jotako pilotaka izaten da. Bai. Eta gero berriz atzeraino bota du. Eta aipatu dizueguna, honi berdin zaio pilota behatzakin jo edo atzakin jo esan nahi nuen. Hor nik uste detalle bate badula bere eragina. Mexikona askotan pilotan ikasten dute tenisko pilotekin. Bai. Tenisko pilotekin eta noski. Tenisko pilota batek ez du ningo minik egiten eta edozein posturatan, edozein eratan horrela ikasten dute hauek. Batzen, larruzko pilota bat hartu baino lehen, beti ia pisurik ez dakan pilota batekin eta horregatik txigitatik ikasten dute, edo ez diote pilotari bildurrik hartzen. Hor behar bada guk ere zeo zer ikasteko izango dugu, ez? Gure umeekin egin beharreko lanean, ez? Behar bada azkarrik jazten garela gu. Heleno ibiltzen ginen, errealeko pilotakin. Ez dakit. Haiekin bi partido jokatu edo 10 berdin zen. Esan nahi dut eskuko minik eta ez zela izaten. Agian horrelako zerbait pentsatu beharko dugu berriro ere. 29 eta 14. Antxiak egokia jarri dio Santa Mariari, honek osatu eta atzeratu. Baina ondo da, Ander, oso ondo. Oso ondo. Horren ondorioz du aukera. Alpera, Martinek. Keino egin, Anderri utzi, baina honek ez du aprotxatu. Ez da baizki. Utsi egin du honek ere. Bakarren bat.
15:29 usteak betetzen ari dira. Munduko txapeldun direla erakusten ari dira. Eta momentuz Amerikako ordezkarien nagusitasuna erabatekoa da. Espero zen bezala. Baina dena den esan behar da. Euskadiko bi ordezkariek oso partidu polita jokatu dutela orain artean behintzat. Markagailuan urruti dira. Baina ari direla ikusten da bai, gero eta hobeto jokatzen dutela. Ondo Santa Maria errebote txiki hori eramateko kontuz efektuarekin. Bi aurrelariak hor nahasita. Erki. Lenda biziko botean? Nik uste baietz, harrapatu indu. Ez falta eman du. Falta mando. Nik ez dakit, zalantzatxoa gelditu zait. Igual izango zen bai. Gu baino askoz hobeto ikusiko du epailea bai. Kantxa barrunda eta gertutik jarraitzen ari da jokua. Eta gero ez da inongo kexurik izan ere, eta hori seinale izaten da. Begira hor, nola bota duen hori ere intentzio ikaragarriz. Bigarren botea jota gero. Bai, orain errepikapenari esker. Bai ez da dezakegu. 30-15. Santa Maria. Erdian utzi du. Antxiak atzera. Eta ondo aprotxatu du Ander. Ai. Beltran entzat pilota. Berriro ere hortxe, zulora bidali nahi inor ez dagoen lekura. Ondo Ander Antxia. Pelota gaiztoa saretik atereaz. Berriro bere efektu madarikatu hori erabiltzen. Madarikatua, ondorio arerioarentzat, berarentzat oso egokia. Begira. Oin, goxo, baina berriro efektu. Eta Antxiak eramaterik ez, oraingoan bai, nekearen ondorio izan dela. Ibili behar du, beti batera eta bestera ibili behar du, eta ez da harritzekoa, noizean behin horrelako pilotak galtzea. Begira nun zegoen, eta noraino joan behar izan duen. Eta azkenean pilota garbi txapapera, markagailuan 30-15. Eta begira zerrekin jotzen duen pilota, Hor, ikusi duzue. Edozein lekutan jotzen du pilota. Edozein lekukin esan egin nuen. Beltran. Ederki utzitakoa. Hor, nik uste Anderri okortu inda, pasain behar dio goitik. Beltran izintza jo utzi pilota horre, gainera altuera horretan ez. Hor putzonduan. Hor beti arriskutsua da. Begira. Hogeita hamabi eta hamabost. Gainean da. Beltran. Ongi jarritakoa. Bai, zarela zegoen. Bai. Eta Mateuk takoak entzen nahi dela eskerreko eskuko takoak endu ditu Beltranek. Baina nik uste doni berdin zaiola. Eskoiek berez uste Takoa direla. takoa direla. Bai, orain pentsa, eskerreko eskuinen, eskuan esan nahi dut, ez dutakorik. Eta hala ere beldurri gabe emango dionek. Hor
suerte pixkat ere gure alde izan dugu. Baina, bueno, hoi trinketen askote gertatzea baten alde edo bestean alde, tantu batzuk beti izaten dira, koska batian jota edo iskin batian jota. Martinezakea. Ondo jarritakoa. Erantzune ederra izan da, helduko alda, heldu da bai. Beltran, baina urrengora ez. Eta urrengora heltzerik ez. Eta lehen Mikel Brinkasek aipatu diguna, gustatzen zaio aurreko jokoa honi. Eta aurreko tantuan esan dugut, eskerreko takoak kendu ditula. Eta sakearen arrestua sotamano sartu da eskerrez inungo beldurrik gabe. Bai. Kantxala. Lehen gure alde baldimazion suertia, guain Mexikarren alde. Bai, pilotak ez zuen itxura inongo arazorik ekarri behar. Ez Martinentzat, ez Antxiarentzat, baina Kantxala ikutu du, zabaldu eginda, eta 33. tantoa Beltran eta Santa Mariarentzat. Gogoratu, munduko txapeldunak dira. Eta gaur ere erakusten ari dira. Boladatan, errezkan 3 lautantu egiten dituzte, eta ez dute arazo berezirik izan alde zabala lortzeko. Gogoratu, azeran gauzak estuago izan direla, baina behin 23 eta 11 aurreratu direnean, handik aurrera arazo berezirik gabe egin dute aurrera eta aurrera. 34 eta 18 da markagailuak erakusten duena momentu honetan. Ara? Eta Geldi gatu da, Santa Maria arrola da, zet kantxardia joan da pilota hori. izango dio zerbait. Hona atzekalde honetan dortzen direnean. Zuek ez dituzu ikusten, errepikapena ikusten ari zaretelako, baina bi hauen arteko berriketa ulertu nahi nuke. Batek estaba mal, yo estaba peor. Emeretzi eta 34. Santa Maria, efektuaren ondorioz pilota bera egingo zuen, baino ederki gelditu du pilota aurrekalde horretan. Martin lehenak. Eta bin baino gehiagotan asmatu indu, jokalde horrekin. 20 eta 34. Begira zin ondo, hor igerri egin dio. Efektuak zer egingo zion pilota horri. Sake garbia zune hor Santa Mariak eta hor dokera. Zabaldutakoa. Berriro, esker pata ikutuz. Santa Maria berriro ere egoera onena, baina ez du asmatu Santa Maria berak ere. Beltrane bai, indarra hundia eman dio. Berriro ere. Begira, ze abiaduran ateratzen den honen pilotaka da. Eta oso ondo jokatutako tantoa. Oso ondo jokatutako tantoa. Erazoan gehiegi arriskatu gabe. Eta azkenean lortu dute Mexikarrek beraien 36. Eta Martin pixkatelekutik kanpo ikusetu nik da tantontan, Nik uste gehiago bilatu behar duela, beldurreka bilatu behar duela gainera oso eskuin bolea polita doaka. Eta gehiagotan bilatu joan behar dela pilotaren bila, airearen bila. Hain geldirik gatu gabe. 35 eta 20. Hori da, markagailu zuzena. Pilota txapapera. Hirutan saiatu da, batian tantu indu eta beste bitan galdu indu. Bueno, ondo botatakoa, baino behar bada arrisku gehiegi hartu du. Dana den bestia barrun zuen jarrita. Bai, gainean izan bazen, oso txarra izango zen, baina ez da izan eta tantoa arerioarentzat. Santa Maria eskerrez,
ez zineraman. Hor min egiten dio. Hor min egiten dio bai. Eta 21 garrena Gehiago eta Euskadiko saiatu inbertzen. ordezkarientzat. Eskuin bolia polita Martinen. Oso polita eta trinketen ibiltzeko oso aproposa. Santa Maria pentsakor. Eta serio, beti serio. Beltran. Beira, zein ondo jarri du, berriro Martin. Aukerakoa Martinek. Negatzera baino ez du asmatu. Antxia. Hortanto abokatu behar da. Momentuz ez, berriro ere ara, igerri egin dio. Nahi du Martinek aurrekalde horretan. Tanto asartu, nahi dio sartu Beltrani, baina ez da inlan erraza. Atzera berriro ere, gaiztoa da. Ondo eraman du. Hau gaiztoagoa da. Eta hori eramaterik ez. 37 eta 21. Ondo ari direla, baina besteak erasoen ondo ari direlako. Eta tantuntan ematen zuen nahi eta nahi ez. Zabalian bukatu egin behar zala, ez? Bai, ibili dira, tanto erdianen. Bai. Bien arteko, bi horrelarin arteko lehia berezi horretan, ez? Zabalea eta azkenian, bai, zabalian bukatu du. 37 eta 21, partidua 40 da. Azken txampan sartu bakara itxuraz behintzat. Beltran. Bizkor pilota atzera, Aidez hartu behar izan du Antxiak. Hau ere, ederki jotako izan da. Oso ondo pasadu goitik aurrelaria, oso ondo, goitik pasata eta gainera sarian jarrita edo saritik gertu. Eta hor, beso buruan indarra handia behar da hori horrela jotzeko. Begira, noraino jo duen pilota, Bai. Hoi kapellanen golpia edo, ez? Bai. Eskuin boleaka da hori. Guain ikusin behar dugu, ez kapellanetatik trinketian, ez? Bai. Eta ez dakit behitzat uste ari direla pixka prestatzen, da Titinek izan zuen lehen, esperientzia bat iparraldean. Bai. Martiarenarekin jokatu zuen, eta nik uste Titinek ikasiko balut doaiak bat dituela hor barruan jaleo pixka montatzeko. Behitzate bera tartian baldin badago espektakula egongo dela, bai, hori dudari gabe, eta gainera kapellanen aurkaritzen baldin bada, gehiago oandik. Hortxe dituzu egin arte egindakoak. Beltraneko 21, Santa Mariak 4, Martinek 16 eta Antxiak 2. Eta guztira galdutakoak lehengo ordena berean 3-1, Martinek 7, Antxiak 5. Santa Maria bakarra. Santa Maria bakarra galdu eta Beltraneko 21 egin. Azkenean datoek zer dagoen adierazten dute eta datu horiek oso esanguratsuak dira. Esanguratsuak eta krudelak baita, ez? Bai, krudelak bai. Eta hor ikusten zen aurrelari eta atzelarien arteko lanaren ezberdintasuna, ez? Igual atzelariak lantzen dute tantua, ez? Baina egin tantu gutxi egiten dute. Errebotea ez da helduko. Baina Mikel, zerk du balore gehiago, tanto asko egiteak edo gutxi galtzeak pilotan hori ez dago oso garbi, Bueno, importantean ikuste dela berrogeira iristia. Berrogeira iristen baldin bazan naiz eta 39 tantu galdu, baina berrogei egiten baldin badetuzu posik edatzeko nahiko da. Eta berrogeirako bidean doazenak, Beltran eta Santa Maria dira, 18 heldu dira, 22 dira arerioak. Beltranek du 39 egiteko aukera. Eutsi egiten dio tantoari Martinek. Berriro ere bai.
gero eta hundiagoa. Eta nun jarri duen pilota, Sota Manos berriro. Hortxe, jarri nahi zuen pilota Antxiak. Horaina hundia eman dio. Oin gozatu du pilota. Baina errebote garbia. Ondo, Pedro Santamaria ere emanez. Eta hemendik Erne. Santamaria behartutako pilota. Martín, hanketara bota dio. Hor mine egingo diolakoan. Erne ibili da Beltran. Eta berriro Zabalera, bai. Uste dut lau bota eta bakarra egin duela. Bai, laugarrena da. Azken urrena lortu dute. Beltranek eta Santamariak 22 dira. Bizkaiko bi ordezkariak, Euskadiko bi ordezkariak. Eta txaloak lau pilotarientzat. Aldea hundia izanagatik markagailuan. Oso joko politia erakutsi dutelako laurek ere. Eta hausi izanen da. La novia. Azkenekoa bai. Atera du Beltranek. Hortxe dauka. Tanto eta partidua bukatzeko aukera. Ez du momentuz lortu. Eskerrez duze jokatu. Eutxi Antxiak. Santamaria. Hortik. Zabalean jarri du. Etzen hori izango bere nahia seguruenik ere. Gero defentsaz, ezkerrez defentsa ezin bete. 23 Euskadiko ordezkarientzat. 23 eta 19. Eta beste bi eskatzen ditu Jokin Larrañagak. Euskadiko trinkete entrenatzaileak. Ondo. Bat behintzat zakez. Bat behintzat bai. Dute. Eta bigarren baita egin dute. Bigarren ere bai? Baita. Bueno, ikusiko dugu. Zakez bost lortu ditu. Martin lehenak, Unai Martinek. Ea, zeigarren hori lortzen duen. Zaketxarra ez da. Justu. Eraman ahal izan du Santamariak. Orain eskerrez, eskuin horma ikutuz. Atzera Pedro Santamaria. Pilota kada hundia. Errebote garbi, atera zaio Antxiari, baina ezin eraman. 40 eta 34 garaipena Amerikako selekzioarentzat meritu osoz lortutako garaipena erakutsi dute gaur egun. Gehiago direla, Beltran eta Santamaria, gehiago direla, ez dira Alperri munduko txapeldunak. Ez, garbi ikusi da, hasieran aipatu egin dugu munduko txapeldunak direla, eskarmendu handiko pilotari dela, eta hori bera erakutsi dute partidu osoan zehar, ez? Gure pilotari, gogoa eta indarra eta biaduraren, bai, behar bada gehiago izan dute, baina trinketeko jokuan pilotaren norabidea izaten da askotan emaitza definitzen duna. Eta emaitza hori badakizu zein izan den. Azkenean, Beltranek eta Santamariak 40, Martin Lehena eta Antxia bigarrenak 24.